Hau da, hau, ze super cool, maitu, zia zer den izenitzen. Ze cool, ze guai, bueno. Hau da, ze ematen du, nola da la gala, José Luis Moreno. Entre amigos esto es izango. Bai, entre amigos. Bai, seguro entre amigos, bai. Eso da bestela, Murcia, que hermosa eres. Ematen du nola da Donostiko igildoko atrazio parkea. Bakarrik falta dira huntzak. Mario, zer egiten duzu hemen? Bueno, bani etorri naiz esateko naizela superdonostiarra, como lo viejo, como el atuak, como la oreja Van Gogh, como Duncan Du. Bueno, total, donostiarra total. Bueno, baina, a ver, okerrez banauzu Andaluziarra zara, Lora del Ríoko ez arazu? Hori lo dirás tú, mona, ni naiz de Lora del Río, baina Urumea, provincia Martutene. Ni betianik izan naiz orte. Eta, bueno, ni naiz donostiarra, esango izuin noiztik. Desde que la Caja de Ahorros Provinciala botazun, nola dia, las bandejas de la Real Sociedad. Dana bigotekin, más monos. Bueno, claro, pentsatzen dut eta jaten, oie, sopa jaten, fideo guztia sopakin, mengatuko zidea, la bigotetxoetan. Bai, claro. Bueno, hau da erortzen, baina adia erortzen, baina era bat, A ver, nola da, el DJ nola da. Beñat, gure Beñat. Peña. Ez Beñat. Jarri un poquito música, que da la Peña. Que le va a dar un piquito. Dori, piquito. Ay, pues no. Uy, pues este te la cobra. Bueno, a ver, Mario, venga, argi geratu zaigu, bale, donostiarra zadala, kontzako barandia, baino donostiarrago, baina, a ver, zer? Nola zer, bueno, bai, donosti, nik kontatu behar dizu, Ai, txaron, da gainera, zelan zatozu Keller, honegaz, zuk ezen duen egin Mau markako iragarkia? Bueno, Norain Keller egazatoz? Bueno, donosteko zein da, Keller, pues hori da, guapa, nik hori dena den nire, esplikatuko izuen nire blogean, nire daukat bloga, Mario.com. Mario.com, izango da. Ez, mariocom.com. Baina, bueno, eta euskeraz mariocoma.com. Nire guztia txiki gustatzen zait. Alaska txiki, Keller txiki, txikiteo, dana horrela. Bueno, eta ber, igo pizka la música, que hau da, dira mormatzen pizka bat, Tranquile hon gara, Ui, ze agropecuario zarete, ze ona. Tranquil. A ver, bueno, argi geratu zaigu, donostiarra zadala, Keller gustatzen zaigule, eta a ver, eta zer gehiago? Bueno, oain nik kontatuko dizuet, nire gaztaroko argazki batzuk erakutsiko dizkizuet. Bai, a ber, Juanfe da, ez da Juanfe, edo operatu da. Ja, la Juanfe izango da. La Juanfe jarri argazkia. Hortxe gaude begira, klasekoekin, nenez eskubikoa. Eskubikoa, baina atzekoa, hori da, ikusten klasekoekin. Hor autobusa hartu behar nuen joatekoa Santimamidiko Kobasulotara. Eta galdu inginen, bi galdu inginen. Estalaktita ikustea, y estalagmita. Oso ondo. Hala, jarri bigarrena, la Juanfe. Oh, por favor, hau da. Hori zarazu. Claro, institutuko argazkia, La Peña Florida, hortxe, hor, Eta, bueno, kendu, zelotxa. Ui, baina, bueno, eta ze baurpegi, eta bueno, hau da, nire favoritoa. Montaje bata. Hau da, begira, hau jarri nuen para el carnet juvenil. Para el carnet juvenil jarri nuen, bai, ze ondo, baina horrelakoan nintzen ni, que desastre. Jarri hau Facebookeko perfilan, bai. Oi, ez, bueno, kendu, ya está, bueno, mila esker, bueno, gero emango izu pikito, Juanfe? Bueno, eta orain Juan behar naiz, begira ze donostiarra naizen, zeuen inberrute sosketa para Santo Tomás merkaturako, eta postua jarriko dut. Garagardo eta sari zinen. Gerard Piqué! Ez horrena. Esaten duna. Bueno, Gerard Piqué ez dakit, baina pare bat argazki ekarri izkizuet, Garagardoarekin erlazioa duten argazki batzuk ekarri izkizuet, zeren ondoren beste gauza bat erakutsiko ditzuet. Hor geratu, Mari, hor geratu, zeren ondoren jokutxo bat egingo duzurekin. Bueno, ez dakit posible dugun iPadean, bai, ikusten duzue, baldak izuen orden hori. Nor da? Brad Pitt, bale, ba, eta beste hau, nor da? Brad Pitt, melokotoi bizartun dago. Brad Pitt hori da, baina zerbeza batzuk eran ostean. Ez dakit zenbat zerbeza eran ostean, ba, arpegi honekin geratuko litzateke. Beste adibide bat, zein hau? Justin Bieber, Justin Bieber, eta Justin Bieber
Justin Bieber ikusi nola jarri dan. Justin Bieber. Bueno, auskalo zer daukan hau barruan honek, Eko kakero balizmeke. Beto ez orain. Ba, horrelako, hau egiten da, aplikazio berezi batekin, aplikazio honen izena, Drinking Mirror izena du, Drinking Mirror, eta erabili egingo dugu, horretarako bera jentziko naiz, eta ikusiko dugu, Apa, Mario, di musu. Musu edo ezpen mondarta izu zure. Pikito. Bueno, Drinking Mirror izena da aplikazio honek, eta honek egiten duena da, argazki atera behar diogu, arpegi bati, eta ondoren, esplikatuko dut egiten nuan enean, bale? Beraz, zien prestatzen da, Mario, zuzeu? Bai, arpegi bat aterako izut, beraz. Bueno, ni drinkin honekin nahiko daukate, Arpegia bakarri behar dut, Mario. A ber, bat, bita, iru. Bale, argazkia atera diogu Mariori, eta orain egingo duguna da, puntu ardatzak edo jarriko ditugu puntu konkretu batzuk, arpegia jarri behar dugu marra hoien barruan, gutxi gora bera. Bai. Hortxe, gutxi gora bera, bale? Eta orain, aplikazio honek egingo duena izango da, ikusiko dut, orain markak jarri behar ditugu, begi alde baten, beste begi hementxe, urrena. Eta orain, how many glasses do you drink per week? Zenbat, enaten dituzu, astean. Ze euskera komplikatu, how many glasses? 10 baino gehi, ezta? Bai. 10 plus, jartzen du 10 plus. Venga, edo 10 gehi. 10 gehi. 10 gehi. Nik uste, oso agropecuario baino oso harina zarete. Bueno, Mario, bera, zure Doña Rogelia nantzada. 10 garagardo eran ostean, ez dakizuen bat, astean zehar, arpegi hau izango zenukezu. Erregintza eta arpegia. Pixka bai, mofleta gorritu egin zaizkizu. Bueno, aplikazio kuriosoa da, jolasteko. Beste norbait jartzen da, hemen, venga, zu, Maixa? Bai, zau, venga. Ona mugituko naiz. Back. Venga, kamera. Hori da, entxe argazki daterako dugu, gure modelo honi. Venga, argazki erabiliko dugu, oraingoan, eta Mariorekin egin dugun bezalaxe, hortxe jarriko dugu. Aplikazioaren izena, Drinking Mirror. Izena bakit, inglesez direla, eta aplikazio gehienak horrelako xeak dira, inglesez. Begia jarriko dizkiogu, bat hemen, bestea hemen, bale, hori da, eta orain next emanten diogu, zuri ere bai jarriko ditut 10 baino gehiago, bale, kargatzen ari da bertan, eta orain ikusiko dugu, orain doa, hor doa. Maixa, ez eran garagardo askorik, ez garagardorik, ez alkoholik. San Ferminetan akorpegian, Horrelako arpegia barkatu nik ez du diferentziatirik ikusten. Hombre, diferentzi pixka badu. Horregago baskul. Bueno, amaitzeko, aplikazio honen izena da Drinking Mirror, bale? Hau ordaindu egin behar da pixka bat, eta honek duen prezioa, baina oso merkea, 99 zentimo balio ditu aplikazio honek, beraz, nebali mehatzu erabili eta parre batzuk egin, onatx, aukera. Eskerrik asko jo! Venga, Mario! Vamos seguir! Agur! Bueno, San Sebastián gastronomikaren barruen, ez da izen dana sukaldaritza modernoa eta hola, bebai onda parrilla lehiaketa nazionala, 5. parrilla lehiaketa nazionala. Eta, klaro, txapeldunak egon dira bertan, eta gurera bebai ekarri nahi izan ditugu. Zuek? Non daude txapeldunak? Lasai! Ai, pentsatu dut egon zinetela. Zenbat gehi dauden programa ontan. Ze gustora sentitzen naizen. Ze gustora jarri horren butila, jarri horren. Cuídense así, piquito, que tal. Bueno, piquito. Ai, que agropecuario. Bueno, agurne bakru hemen, jan kontukin zabiltzatela, eta bakizue, alkain, rapa, guazen. Galartza, jati batez. Bueno, parrilla kontu bali madia, barkatuko iguzue, momentu batez. Gure gaia da. Itziko dira zu agurtzen gure gaurko tertulia zidea lehenengo? Bale, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko hemen, Maite Bastoseri, Maiza Enziri eta Saioa Lopezeri gaudean egotiarren. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko,